Ongi etorri Gipuzkoa kultura saioaren bigarren atal honetara. Datozen 30 minutuetan kultura izango dugu hemen protagonista. 3 gai landuko ditugu. Batetik, Fermin Leizaola Donostiako etnologoak atzo jasotako lehenengo ondare sariaren gainean jardungo gara. Gipuzkoako Foru Aldundiak eman zion atzo Leizaolari lehenengo ondare sari hori, eta bertan jasotakoak ekarriko dizkizuegu. Bestetik, Berri Txarrak talde nafarrak hilabete honetan bertan kaleratutako Paiola disko berriaren gainean ere jardungo gara. Eta azkenik, Iñaki Salvador piano jotzaileak Mikel Laboaren omenez Zumarragako Antio Ermitan eskainitako kontzertua izango duzue ikusgai. Hori guztia jarraian, Gipuzkoa kultura saioan. Fermin Leizaola etnografo eta ikerlariak jaso du Gipuzkoako Foru Aldundiak eman duen lehenengo ondare saria. Hala urtetan egindako lan isil eta oparoa eta lortutako emaitzak gizarteratzeko egineko ahalegina eskertu nahi izan dizkio Gipuzkoako Foru Aldundiak Leizaolari. Ondare saria Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Departamentuak sortu berri duen saria da, eta gure ondarearen mesedetan lan egin duten pertsonak saritzea du helburu. Atzo egin zuten ekitaldia Gipuzkoako Foru Aldundiko jargi aretoan. Fermin Leizaola etnologoak, Markel Olano diputatu nagusia, eta Maria Jesus Aranburu Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara diputatua izan zituen lagun sari banaketan. Ekitaldi hunkigarria izan zen, Leizaolaren lanaren lekuko izan direnak lagun. Zurekin elkarrizketa bat izatea, misteriozko pelikula bat ikustearen antzekoa da. Kobazuloetan sartu zera, ikulu ilunetan, armiarmazare artean ganbaratan, hartzaiekin mugitu zera, eta izar askotako zapai azpian lo egin dezu. Tximista eta trumuiak ere bidean sarri izan dituzu. Unibertsitatean, museoetan zure jakinduria, herri honen historia zabaldu dezu. Atzo estreinatu zen sari horrekin beraz, urtetan egindako lan isila eta lortutako emaitzak gizarteratzeko egindako ahalegina eskertu nahi dizkio Gipuzkoako Foru Aldundiak Leizaolari. Gaur, egun handia da guretzat. Egun handia euskal kulturarentzat. Batez ere, ondarearen ardura eta gure etnografia maite, gorde eta zabaldu nahi dugunontzat. Sortu berri den ondare sariarekin beraz, gure herrian hainbat gizon eta emakumek, Gipuzkoan oparoa den kultur ondarea balioan jartzeko urtetan eginiko ahalegina eskertuko du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Sariak maiztasun jakin batekin emango dira, kasu honetan 2 urtetik behin, eta arau jakin batzuen baitan banatuko da. Lehen ondare sari horrek ondarearentzat garrantzia handia izango duen Gipuzkoako ondare gordailua izango denaren lehen harria jartzearekin bat egin du denboran. Gordailu berria Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Santelmoren, Eusko Jaurlaritzaren eta Gipuzkoako lurralde historikoko ondarearen arkeologia materialak gorde eta ezagutzera emateko helburuaz eraikiko da. Hori bakarrik ez, Gipuzkoako museo sarearen zerbitzuan aktore garrantzitsua izango da. Ondare saria Fermin Leizaolari emanez, Foru Aldundiak gogora ekarri gure izan du Leizaola izango dela gordailuan egongo diren bilduma askoren eragile nagusia. Haren urtetako lanaren isla. Bide horretatik, gordailua egiteko proiektua izan du gogoan Leizaolak. Y así, con otras compras en este momento, el almacén de patrimonio de la Diputación Foral de Guipúzcoa cuenta con más de 16.000 objetos etnográficos que próximamente se trasladarán de Villabona al nuevo edificio Gordailu, sitio en Irún, en donde ubicados temáticamente en estantes visitables podrán ser investigados, estudiados y difundidos. Donostian jaio zen Fermin Leizaola 1953an. Lau anaierrebetan txikiena, berehala ohartu ziren etxean mutiko hark ikerketa eta esplorazioa asenean zeramatzala. 16 urterekin aurkeztu zuen bere burua Aranzadi zientzia elkartean eta ordutik zientzia elkarteko eragile aktibo izan da. Lurrazpiko eremuen misterio eta edertasunak liluraturik jo zuen Aranzadi zientzia elkartera. Espeleologian aritu gura zuen.
Espeleologian ez, baina arkeologian aritzeko aukera eman zion Jose Miel Barandiaranek berak. Handik urte betera hasi ziren espeleologian eta artzaintzarekin lotura estuak izaten hasi zen une hartan. Hala konturatu zen lurrazpiko eremuak ikertu baino gurago zuela lurrazalean gelditu eta kanpoan gertatzen zena aztertu. Antzinako usadioak, ohiturak, baserri giroko lehengo tresnak, historia, kultura. Iragana ezagutzea, oraina ezagutzeko tresna da. Bere lan ezagunena artzaintzan egindako lana bada ere, bestelako material etnografikoak ikertu ditu Leizaolak urte luzeotan. Aurkitutako tresnak, ohiturak, abestiak, aztarnak, ez ditu beretzat gorde. Horren erakusle dira kaleratu dituen 100 katalogo, liburu, liburuxka zein bestelakoak. Izan ere aspaldi jabetu zen Leizaola, Gipuzkoako ondarearen berreskurapenak gizartearen errealitatean duen garrantziaz. Ikerketa, zabalkundea eta ondareak gure iragana eta historia ezagutu eta horrek orainaldian duen eragina eta balioa aldarrikatzea izan dira beraz, Leizaolaren ekintzen gidari. Lehenengo ondare sariarekin Fermin Leizaolak bizitza profesionalean egindako ibilbidea eta bere lana gizarteratzeko egindako ahalegina errekonozitu du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Markel Olano diputatu nagusiak eskerrak eman zizkion etnografo eta ikerlariari eginiko lanagatik, eta bere ibilbidean Gipuzkoako Foru Aldundia bidelagun aukeratu izanagatik. Iragana ezagutzea eta hori da besteak beste ondarea. Hein horretan ere aurrera egiten lagundu diguzu Fermin. Gaur zuk ordezkatzen dituzu hemen, herri honetan bere lan isil eta emankorraren bidez gure kultura zabaltzen laguntzen diguten hainbat gizon eta emakume. Fermin Leizaolak bere aldetik lehenengo ondare saria jasotzea ore handia dela adierazi zuen. Saria martxan jartzeko lan egin duten guztiak gogora ekarriz. Lehenengo eta behin, euskerak eman nahi dizkiok Aldundiari sari hau eratu eta neri eman didalako gainera.